Berrikuntza izango da krisi egoeratik ateratzen gaituena, horregaitik Eusko Jaurlaritzak ikerkuntza garapena eta internazionalizazioaren aldeko apustu sendoa egiten ari da. Berrikuntza krisiari aurre egiteko tresnarik baliotsuena da. Nire gobernuak ongi daki eta guztiz konprometiturik dago arlo honetan. Gure historian lehen aldiz, barne produktu gordinaren 2% igo dugu berrikuntzan, oparo aldietan baino gehiago inbertitzen ari gara. Eta horrela jarraitu nahi dugu etorkizunean, 2015 barne produktu gordinaren 3% heltzea nahi dugu. Eta hori lortzeko denok batera lan egin behar dugu, instituzio, enpresa, zentro teknologikoak, euskal gizarte osoaren egitasmoa dugu hau hain zuzen ere. Lehendakaria Ideko IKA4 teknologia gunearen 25. Urte urrenean izan da Elgoibarren. Lopezen ustez, enpresa hau internazionalizazio eta berrikuntza arloetan erreferente bilakatu da eta bide horretan jarraitu behar dute euskal enpresa guztiek nazioarteko mailan nabarmentzeko.